Orduan, Josuak zan zidan, aurkezpen txiki bat egiteko zela izan den, azken dira, justu gutxera, azkeneko lau urtetako prozesu hau. Hasieran nola funtzionatzen genuen, eta gero nola funtzionatzen dugun orain, behin legedia aldatu dugula gure, gure aja edo horrean. Eta... Zale. A ver, lehenengo eta behin, gaur egun gizartea da, no? Osa, behin bat tabletarekin, beste tabletarekin, mugikorrarekin, ez dakizera, guztiz konektatu dago, hiperkonektatu dago. Etxe dugu gotizatu dago zahamu, kotxe elektrikoak, wifi zareak internetek kalean edo norkera ditzeko, udar etxeak dauzkatu wifi zareak publikoak direnak, eta dago hiperkonektibitate bat, eta mundu guztiak erabiltzen du. Eta mundu guztiak sartzen dugu momentan, ikasleak ere bertan sartzen dira. Baina, zoritzarrez, gure estudiotan, irakaskuntza metodologia ez da asko aurreratu hogeita bat garren mende horretara. Hogeita bat garren mendeko irakaskuntza, izan behar duetzeteke, partxartzeagoa, teknologia berrie, teknologia berriak, berriak zen ekonomia, ekonomia teknologia dira, eta ezin dugu berriak dira esan, oza, azken nengo hamar botetan dauzkagun aparatua dira. Erabili behar dira klasean. Baina, oraindik askok jarraitzen dut gu eta jarraitzen dute, eta nik sartzen den batu da, bai? Tizarekin klase batean, gau da, hemen etzigarren mendeko irakaskuntza metodologia. Eta horrekin, gustatuko nintzen eka aipatzea, New Media Consumption elkarte bat, estatu horretako gustu dela, urtero, ateratzen dute informetxo bat, non informo horretan aipatzen duten, datozen bost urteetan, zer teknologia aplikatu behar dure teken dik eskoletan. Bai, lehen eskuntzan eta bai bigarren eskuntzan. 2002an hasi ziren informe bat ateratzen, eta 2010-etik aurrera ikusten daia mugikorren aplikazioa. Informean esan dutena da normalki horre, 2010-2010 periodoan, bai, lehenengo urtean, hau egin bat pasela gutxe horrela, bigarren hau, eta hirugarren hau. Ikusten duzuen bezala, azkeneko bost urte, sei urteetan, beti, mugikorren erantzuna, dago hor, latente. Hor dago, pa. Zergatik, ze... Hemen, Espainiak estatuan enbeste ez da erabiltzen mugikorra, baina nik, inglesko ikastatu dago dara izan dena, diskontzuen benire behin esan dira, jendeak antzaren dagoen irakasleak, nire irakasleak, daudenak egon direak, beste leku batzutan, eta komentatu izan dira hori, beraiek, estatu batuetan, Frantzian, Indarran, mugikorrak erabiltzen dutela, akasko gora eta arazo gabe. Horren, non dago gure arazoa? Osa, ze arazoa daukagu gure institutuan? Ba, nik uste arazoa dela eziketa arazoa. Osa, ikasleak ezitu behar dira eta mentalizatu behar dira mugikorrak erabili behar dira klasean lan egiteko, eta ez jolazteko. Guk, zenbat jarduera egin izan ditugu institutuan, guzti hau martxan jarra nire nago, zenbat jarduera klandestino alegal. Bai, hemen adiz, aipatuko dizuet, bat, egazan, institutuan dauden behar nik ikaslea izin den egazen mugikorra erabiltzea. Oda nik, anbelea dirazen nuen duan duan zerbait, eta espazien den gora batez, atan mugikorra zerren arrazu bat. Horain dira gaur egun referi gotzen dut mugikorra ez dago altzen ikas. Baina, adiz alda, jarduera bat, Bea Anton, biologiako, biologia eta zoologiako irakaslea den DPH, egin zuena ikasleekin. Jarduera, gandira, ez da jarduera improvisatua izan. Osa, jarduera hau izan zen, jarduera lan duen, ustuz ikasleetan horretara kuaderno 8 bat. Eta kuaderno horretan, daude QR kodigo bat zut, ez dakit bat zutzen den QR kodigoak, dira kodigo bat zutzeko bat, non dira zutzenekoan bideo batera edo audio batera, inkorpore batera bat ezaituen. Orduan, bere burua zen geologia lantzea ikasleekin, eta... Kal, apaitu ez formena. Txapu txapen. Horsi. Bere burua zen ikasleekin geologia lantzea, eta horretarako, Arrigorri agarako ari ezberdinak aztertzen egon ziren ikasleekin. Jaten ziren ikasleak beraien smartphoneekin eta kaskoekin, eta entzuten zuten audioa, baina audio euskera zen, ze beraien grabatutako audioa zen, irakasle grabatutako audioa, eta jarduera egin zuten, gero, nik kasu edez ikasle hauekin klase bat egin matematika, eta galdetu nien, abertze moduz, jantziarte, deputa. Oso ondo bat dut, azken pinean beraien zako, irakasteko, ikasteko beste modua da. Horren, irtetzen garen ohikotik, ikasleek gehiago ikasten dute.
Claro, ezin dugu dena, oikotik garrera, zebestelan, ez dukete ikasiko, ez? Baina, nik uste da zikara da ditzen lan gauzak. Hau bezala, bai, ez dukiko pasatzen, mundi, esto. Ez, oino, bakatu, eh? Hau bezala, lenguako irakasleen bego urbano, beste jartora bat egin zuen, baita ere QR kodigoekin, kurtso horretan, ikastar horretan, Juan Carlosek eman zikun formakuntzat QR eta QR kodigo eta erraldetan ariakotoren inguruan, eta esan zikun, gomendatu zikun, zerbait prestatzeko jartu, eta direktiko bat prestatzeko ikasle ditzeko. Orduan, hau da ginkara bat, non ikasle ikaderak egiten zaren QR kodigo bakoitzera jartzenakoan, eta bukatu behar dute esaldi bat edo zerbait sortzen, justu zela esaldi bat elkonte lukar horren inguruan. Horda, irakurtu dute kodigo bat, audio batera edo web hori batera bat dute, eta bertan galdera bat egiten zaila, eta galdera horrek erantzitz bat dauka, eta hitz guztiak elkartzenakoan, irakartzen gara joaten da, eta lehena heltzen dena, pues, irabazlea da, baina denak heltzen dira, zinean. Boliki edo leherago, baina denak heltzen dira. Oraindik instituto nobe, QR kodigo eta orain dela irurte egin zen. Zagutzi, hau da bilera gela, eta bilera gela dut, joaten pasalete, handelen QR kodigo bat. Beste gauza bat egin zuen apego urbano kulturotan gara izan zen, errealitatea erogotuko poster bat. Errealitatea erogotuko bat, bakizu zer den? Osuena? Hau ya marro da, buko maz komplikau QR kodigo bat. Errealitatea erogotuko da, zuen eukazu irudi bat, hartzen duzu mugikorra, eta pasatzen duzu aplikazio batekin, eta irudi horrek dauka esleituta zerbait. Bideo bat, link bat, orduan errealitateari informazioa gehitzen dio, horregatik errealitate areagotu, bat gaztelaz errealitate aumentada. Da aplikazio bat oso adresa da egitzeko, eta orduan begoruan hon, esmatu zuen, La Celestinaren inguruko poste bat egin zuen, eta hartzen baduzue, aurrez manekin, eta begori, hori bai begori jarretu ez, behar zailo ez, baina jarretzen baduzue bego, hau irakurtzeakoan musika txiki bat daukagu de fondo, link batzuk webareko eta webarek batzuk dara, bideo batzuk, eta dago, danetik dago. Oman, hau ya da, gehiago ikaslek lantzeko baino ikaslek ikasteko. Bai? Ikaslek informazioa ekstra emateko, horregatik areagotzen da errealitatea. Aplikazioa oso abisea da manejatzeko, oza, dira hiru pauzu. Jakin behar da zer egin behar den, baina behin jakin duzunean, dira hiru pauzu. Eta berriz ere, hemen daukagu Bea Anton eta gure institutoko hortu da. Institutan daukagu hortutxo bat, indoor hortu bat, eta hortu horretan gauzak lantzen dira. Eta hori dela eta ikaslerekin, Beak egin zuen landare bakoitzaren, Google Drive-en landare bakoitzaren inguruko fitxa bat, eta fitxa horretara eramaten zuen QR kodigo bat. Horren, ikusten duzu hemen gure landarea, bai, landarea, eta daukazu QR kodigo. Irakurtzen baduzue, eramaten du ikasleen dokumentu horretara. Ikasle bakoitzak edo ikasle taldeak sortutako dokumentu horretara. Eta hori ikasleentzako supermotibatzaia da, porque beraiek egindako zerbait da. Osta, ez da, zuk egin duzun bezala hemen ikasleak egin duzun, hemen beraiek egin duzun sortu dute hori, eta baina, osta, oso arro sentitzen dira, eta institutoko egunean gurasoa erakutzi egiten dira, eta behit ongik egin duzun, ez dakiz, osta, guztik, oso motibatzaia ikasleentzako. Horrekin batera, ikusita mugikorrak erabiltzen hasi ginela eta gauza guzti hori, institutoko app, mugikorren appa sortu zuen Juan Carlosek, non bertan, ba hori, egutegia, informazioa, gure aldizkari virtuala, gauza guzti horiek aurkitu ditzazke zuen. Orduan, dago bai iPhone-erako, eta oza, iOS sistema operatiborako, eta Android-erako. Eta, baita ere, sare sozialetan publizitatzen hasi zen lan guzti hau. Twitteren, Facebooken, kalea esatzen apurtxo bat ikusteko erabilgarritasuna mugikorrena eta zela ditzen hain txarrak mugikorrak klaseetan. Orduan, ba, batu zuten hori, Begok egindako lana, Beak egindako lan guzti horiek, eta joan ziren aipatzen poliki-poliki. Eta, klar, pasa hori izan zen, dela bi irukurtxo, eta bitartean, ba, zegoen, nik oso bak zantuen eztabaida batzuk alde, batzuk kontra. Eta horra zizien eztabaida, ja, erabaki zen, zerbait alatu behar zela, legedia alatu behar zela, ze orduan zegoen legedia zen, jostu bak zantuen zela, hau, horrela da, falta jartzen ezin mugikorrak ere batzen bazaizu. Eta hori aldatu behar zegoela, duan ajari atakatu behar zitzaion. Eta hemen erabiltuko dizuet zer zegoen lehen, hau da lehen geroka nahan, eta gero erabiltuko dizuet prozesu eta gero zer gero zen.
Lehenajan guzti denakatuta zegoen mugikorrak, telefon, osea, mugikorra, MP4ak, dorrako aparailuak erabiltzen. Guzti denakatuta. Eta erabiltzen bat hori ikide ez gara. Nik ide ez gara. Ba, ikusi. Guzti denakatuta. Ezer gara duzen, claro, batzuk erabiltzen genuen mugikorra klasean, eta orduan ikasle gero mugikorra kontzuka zeukaten, rekorduan zehatzen zuten, eta bat faltoko zaintzako, falta jartzen ziren. Eskarezik eskatu dut bakar hartzeko mugikorra. Horren hori, regulatu behar zela erabaki genuen. Horna, hasi ginen ez tabeatzen. Ez tabeak izan ziren leku guztetan. Irakasle gelan, departamentuetan, jantorduetan, kriston ez tabeak. Eta zen hor da. Batzuk bat ebestatu kontra. Ez gero ez, ez nire esetzen inora, pedagogikan, erabaki zen dokumentu bat, raizen dokumentu bat sortzea, eta departamentu bakoetak bere ideiak edo bere iritzia ematea. Eta behin dokumentu hori sortuta zegoela eta ideia guzti horiek, hasi ginen, pues, gehiago ja, zera esan, legea idazten onartu baino lehenago. Eta bi urte, hori kutxu da bi urte izan ziren ez da beda, más o menos, igaz azkenean onartu zen, ikaske, esan, klausuloan onartu genuen aldaketa guzti hauek. Orduan, ze ezberdintasun dago lehen aipatutako eta lehen gora? Ba, gehien badala, erabilera didaktikorako baldin bada mugikorra, oso, erabilieteke. Baina beti ere, ikasleek patioen erabil dezakete, jantoko jatorduetan erabil dezakete, baina beti ere besteen intimitatea errespetatuz. Hau da, ezin duzu atera argazki bat, eta argazki hori tuentin igo. Bai? Hori gertatzen bada, neurriak hartuko dira. Zer neurri hartuko dira? Neurri hauek, hemen daudena, nik usto pasatela lehenago, aja onartu baino lehenago. No, me suena, baina ez zintuetan. Neurria da, normaitik erabilera desegoki bat baldin bada behar egiten institutuan mugikorrarena, mugikorra konfiskatuko zaio egun horretan zera. Eta atzaldeko ordu biterritan edo horretan, joan bat eta ikasketa murritzara, jasotera mugikorra. Eta puntatuko da bere izin abizena, kuaderno batzu batuen dagoena. Bigarren edo zarrapatzen bat zaio, hiru egunetan zehar, egongo da konfiskatuta mugikorra, eta prozesu berdina jarraituko da, bere zera puntatuko da. Zekatik apuntatu, azpian erabateko kontrol bat. Eta nire, irugarren esan bukai egiten bada, bost egunen azte beten zehar, uste dut dala, ostia alarte, egon bada konfiskatuta, eta gurasoak etorri beharko dira jasotzera. Aipatu behar da, gertatu dela hori, uste dut bi aldiz. Me suena bakarrik bi aldiz hartu dela. Komentatu, bat egin nire ikasketa burore, ez zen, ni uste dut dela gertatu irugarrena, segura. Osa, ikasak kontrolatu egiten dira. Baina da ere, beti ikartu daiteke zerbait, eta duen, eduki behar da, legislatua edo behintzat kontrolatua zer egin daiteke. Gatzen, onartu genuen hau ahan, oza, onartu genuen azkenean klaustuan, gero gurasoek ere onartu zuten, beti normalki klaustuak egiten dira, egiten da gurasoek egin ez dakizan ditzen den bilera hori, ez dut zelen segitzen da. Eskola kontxeia onartu zen, orduan ja legala zen mugikorra erabiltza klasean. Eta legala zen ez, ba, Juan Carlosek, artikulutxo edatzen joan txada melan, artikula hori handuko zen duten, ze izan da blogean Josuak erabilituena aurkezpen bezala. Bai? Nola, onartu den gure nola onartu den gure institutuko mugikorren erabilera, eta ze jartura egin ditugun. Ze, kasi, onartu eta gutxira, zenbat jartura egin dituen. Nik egin duen jartura eta ugaran debatxera, hau izan zen, hau bat improvizatua, momentu txo baten hartu duen, sortu den bit galdera ikasle, dagoen bost galdera ikasle egin duen, eta hau zen gehiago jolas bat ikasteko. Zen, gebitzan probatzen da gantzen ikaslekin, egitazun jarri bat mistez. Eta esan genien, esan genien buz. Ikasteko modu bat, edo errepasatzeko modu bat, da joku bidez. Eta egin barrean joku bidez ahoz, pues egin gogu mugikorra ekin. Eta da, tipo, kien kidez den milionario. Daukazu mandoa, mandoa da mugikorra, eta daukazu lau goto itxo, eta goto ibako ez pagutu eta zabaltu behar duzu, eta askarren eta hobetu zapatzen behar duzu, puntua gortzen dituzu. Horren da oso kompetitibo, hori gira da, nahiko kompetitiboa da, eta beraien motivazioa, oza, motivazioa urpegiak asko zan dintu. Mutila horrek, pasatu zuen, klasean oso ondo egun horretan, hori gira da. Eta oso erakarrarriak, eta gainera gero sekulak formakuntza bat ematerakoan erakutsi izan dit besti irakasle batzuri, eta asko gustatu zaien aplikazioa da. Dintzen da, Kahoot, bai, ingles ez dago, eta ez dizuko momentatzen egitza traduktor automatiko, porque os dalia. Baina oso erresa da manejatzeko, eta da bi, galdera sortu, erantzun da dauzkazu, zinten erantzun egokia, eta gero aplikazioarekin Juan Carlos ikustot egin zuela gida bat lan nubetik, hori blogean. Dibertsifikazio kurrikulareko irakasle den Piedadek, dira ditazen ez? Piedadek, erraetan eta erregotu erabizuen gero klasean.
Pues esan nik egin hori eta berak erabiltzen bi astara edo. Hau egita da aplikazio bat Elements laude, bai? Segatik daude, laugarren dimentsio bat egiten diogolako errealitatea analogatzerakoan. Dira kubo batzuk, non kubo bakoitzan aurpegietan dauzkazuen elementu kimiko batzuk. Eta elkartzen badu zuen hidrogenoa eta oxigenoa, ze gertatzen da, ura gertzen dela. Ba, elkartzen zuen hidrogenoa eta oxigenoa, ez dago ezer, partatzen zuen mugikorra eta ura gertzen da. Orduan, da modu bat kimika ikasteko ikasleekin, motibatzailea, eta orduan bera idudez, bas, fitxa bat betetzen, hemen ikusten den bezala fitxa bat dauzkat eta fitxa horiek betetzen. Ventaja, hau kasi-kasi ez dela prestatu behar zeiak iaia eginda dago gehiena. Bai, oza, bakarrera erabiltzeko. Beste batetan gehiago prestatu behar da, baina hau da kasi-kasi eginda dago gauza bat. Horren dago oso ondo, bai, euskeratu behar da, eta guztuko gauza guztiak prestatu behar da, esiguratu behar duzu funtzionatzen duela, baina dago ondo, ze gauza asko daude internet, eta gauza asko daude mugikorretan, erabiltzezkeguna orain, hasi sin mas, kasi-kasi. Beste jarduera batzuk ere egin izan ditugu, ez daude hemen, aurten, dakit piedazero idoia, ez dakit norten, erabiltzen dara mugikorra akasko korro. Eta arazoak izan dituela gurasoekin. Arazoak izan ditu gurasoekin, nahi baduzuek erroa dituko dugu, zer arazo izan dituen gurasoekin, mugikorraren erabilaren inguruan. Guzti hau, egin genuen igaz, eta aurten hori ikusita eta zarezkuntza proiektuan gaudela ikusit kontu hartuta, ba, erabaki dugu egitea urrian, internet hilabetea, ikasleak kontsientzaten joan eta mugikorraren erabilera egokiaren inguruan. Azken finean, zer da egin behar duguna, zer da egin behar duguna izudan, irakaskaz aparte. Ezi behar ditugu ikasleak mugikorrak erabili behar dira behar du moduan eta ez beraik uste duten edo nahi duten moduan. Horban horretarako, DBH baten tabin egin dira tailer batzuk, tailer batzuk, bai, hitzaldi bat prestatu zen gurasoentzako eta irakasleentzako suspenditu zela eta egingo dela aurrera goz, bongo, ez? Eta monologo bat egin zen DBH eta lauko ikasleentzako. Nik entzun dudan agabit, tailerrak eta monologoa oso ondo egon dira, hitzaldia ez dut izan betan ikuateko, zer horrentik ez da egin. Bai, eta, bori, ez daukat beste gehiago kontatzeko, eskerrik asko, eta aldea edo kasu edo,